Regoiosen erakusketa abuztuaren 29 arte luzatuko dugu. Guztira, erakusketa honetatik 2500 pertsona baino gehiago pasatu zarete. 37 bizita gidatu egin ditugu eta benetan oso pozik gaude izan ere luzu bat da horrelako erakusketa bat hemen Durangon izan alizatea. Benetan, luzu bada horrelako erakusketa bat Durangon eukitie eta esan behar dugune da Durangoko Arte eta Historia Museo honek eukin dauzela historiako daturik onenak, udal gobernu honentzako benetako ohore bada, maila honetako erakusketa bat eukitie gure museuen eta azkenik esan, abuztuaren 29 bitartean animatu, etorri, durangarrak, bizkaitarrak, euskal herritar guztiei animatzen zaituztegu bertara etortzera.